harrapatu gintuen ikasturte erdian, erreserbaz lepo, eta talde pila batekin hitzordu hartuta ona etortzeko, eta batean danak etxera. Ezin ginen taldeekin parkera etorri. Segituan konturatu ginen behar genula ere harreman hori eskolekin mantendu. Gaina praktiketako jendean neukan, 2 pertsona praktiketan, eta horiek bukatu behar zituzten behaien praktikak. Orduan, telepraktikak ere egiten genituen, eta gero hori monitoran taldea ere koordinatzen dugu. Orduan monitorak ea zelan egin zezaketen egun horietan, nola zeuden eskolekin. Gogoratzen dut pixka kaos kontrolatu bat, baina hor etxean bakarrik eta zure kaos horretan. Orduan, hasierako egunetan batez ere improvisatu genuen edukiak edo eskoletara bidaltzeko. Eskola ematen ere etxetik zebiltzan ikasleak, hor ere Kristineneak bere lekutxoa eduki zezan. Bakoitza gure etxetik, pixka modu kaseroan egin genituen bideo batzuk, bai errezetak, bai azitegiak nola egin, behatu gaztiak leiotik, eskulanak. Nik uste nuen motzagoa izango zala. Orduan hasiera batean jarri ginen harremanetan irakasleekin eta gure ideia zen bisitak atzeratzea. Epe batetik aurrera konturatu ginen honek ez zeukala buelta eta datorren ikasturterako eta denak bertan bera utzi genitu. Txip aldaketa edo egin genuen eta konturatu ginen betiko tresnak edo jarraitu behar genuen erabiltzen, baina zegoela beste bide bat ekiteko. Eta hasi ginen beste mota bateko jarduerak proposatzen. Adibidez parkean altxorraren bila edo modu autonomoan bakoitza bere kabuz egiteko jarduerak. Eta orduan sortu ditugu bai publiko orokorrarentzat, baita eskolentzat ere, talde txikitan edo behaien kabuz, pista jolasak eta eskoletako hezkuntza eskaintza ere pixka saiatu ginen egokitzen eskolek hartzen zuten martxaren arabera. Ni geratuko naiz pandemia honek ekarri digun gauza positibo batekin, dala hori ekin diogula lan ildo bati, igual orain arte gehiegi jorratu ez deguna eta iruditzen zaitena interesgarria horrela segitzeko. Dala pixka jendeak bere kabuz natura behatu eta naturaz disfrutatzeko aukera ematea.